Bigarren Errepublikaren aldarrikapenaren ondorioz sortutako gobernu berriak, bi erreforma nagusi eraman nahi zituen aurrera. Elizarena eta hezkuntzarena. Elizaren erreformaren helburua, ordura arte honek gobernuan zeukan indarrarekin apurtzea zen. Hau da, estatuaren eta Elizaren banaketa ematea. Lehenago da, Elizia zan estatuan egin nahitzea bana. Hay separación de la Iglesia y del Estado. Zeben. Espainiako gizartean sekularizazio prozesu bat bultzatzeko, zenbait lege eta neurri hartu ziren. Elizarentzat diru laguntza publikoa kentzea, Elizaren kontrola murriztea eta haren ondasuna konfiskatzea izan ziren haietako batzuk. Elizak eta komentuak errezituzten, eta Elizarekin lotutako askok ihes egin behar izan zuten. Errepublikanoak apaiz jendea persegitu ezen. Nola errezan oikar Santaroaratik bota zituen, eta izemat bombata zutan ikusten dugun basarritik noi. Baina komentu ikaragarri ezan. Guan gaudela, fuera, platera guzik eta Elizako traste guzik eta guan jarri egi beida. Esto fuera, y el otro fuera, y el otro fuera, eta denak txikitu zituen. Notre Dameko monja gaixuak egon duzian, basarri batian, ikulunatzean gordeta. Eta gero Baionatik etorri kotxe bat eta intzituen eraman. Estatu laiko bat eraikitzeko sortutako konstituzioaren neurrien artean, Bigarren Errepublikak ezkontza zibilaren legea eta dibortzioarena onartu zituen 1932an, eta kanposantzu zibilak eraikitzeko baimena eman zen baita ere. Hiltze zianak, Elizatik zian apazatzen, geure terreno aparte zegoan. Enterro zibiletakoak horrek tierra no bendita. Horre republikan temporan kentu zian horre paretok eta paten zana. Marcelino Baskaran zan lehenengo elkura laiko. Hezkuntza laikoaren aldeko lanean oso polemikoa izan zen beste erreformetako bat, hezkuntza erlijiosoarekin bukatzea izan zen. Honek Elizak zuen kontrola murriztuko zuelako. Ordura arte, orden erlijiosoek zeukaten hezkuntzako eskumena, eta batez ere jesuitek. Ondorioz, 1932an jesuiten ordena desegitea, fraideak Espainiatik kanporatzea eta haien ondasun guztiak nazionalizatzea erabaki zen. Religioa dana kendu zen. Dana kendu. Arrazorik ez. Elizaren erreforma honek, erresistentzia eta tentsio handiak eragin zituen politikan, sektore kontserbadoreetatik eta Elizatik batez ere, klerikalismoaren defentsan. Gizarteari begira ordea, Errepublikak zekarren askatasunaren aldeko kantak eta Elizaren kontrakoak abesten ziren non nahi. Floriente primavera del año 31, contigo ha florecido nuestra libertad. Con una rosa roja que nace en la tierra, regada con la sangre de Hernández y Galán. Cantemos españoles, rompamos las cadenas. Agu tabernan entzute ginun abestik. Si supieran los curas y frailes la paliza que les iban a dar, subirían al coro cantando Libertad, libertad, libertad,